Eta orain hasiko garena bada bideo bat, Uxuria Boitiz da bera, lekitxarra, Uxurik burujabetzaren inguruan, subiranotasunaren inguruan aztertu du Bilgunerekin batera prozesu batean, eta bueno, eskatu diogu, penaz ezin izan du Mexikotik etorri, baina bueno, bideoz ekarri digu behintzat, hor ateratako marko politikoa edo bueno, subiranotasuna nola ulertu dezakegun, bai nola joan den aldatzen, ulerkuntza hori ekarri digu bideoz, eta beraz, Aiora, dale igual bideoari. Bueno, aupa, danori, agur bero bat, gaur Gasteizen batu zarien danori, pixkate arrarua da ordenagailuari berbetan egotia, baina saiatuko gara. Pena pixka be bai, Ainhoa eta Kiskitzakin eta zuekin danokin, hor egon ezin ahal izana, baina bueno, gauzak horrela suertatu dira eta eskerrik asko, Mexikon egonda ere, hor egoteko aukera, ematearren. Niri subiranotasunaz hausnartzeko eskatu didate, eta hori da datozen minututan egin nahiko neukena, pentsatzea zer dan gaur egun subirano izatea. Mexikon badago esaera bat, esaten duena, tan lejos de Dios y tan cerca de Estados Unidos, jainkotik zein urrun eta ze hurbil Estatu Batuetatik, eta uste dut, erakusten digula subiranotasuna paper guzti bat baino ez dala, hau gauzatzeko aukera realik ez baldin badago, ez? Uste dut ez garela urrunera joan behar, uste dut Euskal Herrian bertan ere, asko burujabetzan sinisteari utzi diotela, justuki azken aldian, agerikoak egin direlako gobernantza demokratikoen mugak, botere korporatiboen, edota kapital globalen interesei aurre egiterako garaian, ez? Beraz, nik orain emango duzuen eztabaidara, hori ekarri nahiko nuke, ez? Galdera, oso sinple bat. Zer den benetan zintzoki, subiranoa izatea 21. mendeko kapitalismo basati honetan, eta subiranotasuna pentsatzeko eta egikaritzeko dugun moduak ea balio digun horretarako. Nik uste dut ezetz, ez digula balio, eta uste dut munduak erakutsi digula ere, ez duela balio, baina horrek ez du esan nahi burujabetzaren ideia, alde batera utzi behar dugunik. Baina bai pentsatu behar dugula nola kolpe, gaiari, ez? Iruditzen zait, Bilgune Feministak aurkeztu duen burujabetza feministaren proposamena badela, gaiari kolpatzeko modu eraginkor bat. Beraz, datozen minutuetan saiatuko naz burujabetza feministaren, pentsamendu markora hurbiltzen, eta bertan dauden eztabaida gogoetak eta korapiloak askatzen. Beno, hasteko. Historikoki subiranotasun kontzeptua estatu naziora, lotuta egon da, zehazki honek autogobernatzeko duen eskubideari lotuta. Hala ere, azken hamarkadetan hau aldatu egin da, mugimendu iraultzaileek kontzeptu hori berenganatu dutelako eta honekin batera subiranotasunaren esanahia bera ere zabaldu egin dutelako, ez? Alde batetik autoritate politiko berriak barnebiltzen ditu, eta bestetik boterea egikaritzeko eta erabakiak hartzeko moduak berreguneratu dituelako, ez? Oro har mugimendu eraldatzaileek, izan herri indigenek, izan nekazari mugimenduek eta beste hainbatek, subiranotasuna aldarrikatu dute bere ekintza eremu estrategikoari dagokionez eta merkatuak ezarritako arauei kontrajarrita, ez? Elikadura burujabetza, etxebizitza burujabetza, energia burujabetza, teknologia burujabetza eta abar luze bat. Hau da, ohikoa bihurtu da subiranotasunetaz pluralean hitz egitea, subiranotasunaz singularrean baino, ez? Subiranotasunaren inguruko aldarrikapen feministak ere logika honetatik ulertzeko joera egon da, ez? Hau da, ulertu izan da feministok burujabetza aldarrikatu dugunean, ari garela aldarrikatzen erabakitze ahalmena irabazteaz guretzat funtsezkoak diren eremuetan. Hala nola, gorputza, zaintzak edo indarkeria matxistak. Hala ere, hau ez da Bilgunek, burujabetza, feministarekin proposatzen duena. Burujabetza feministak subiranotasunaren, kontzepzio klasikoaren birformulazio oso bat planteatzen du, berau bizitzaren jasangarritasunaren paradigmatik edo erreprodukzio sozialaren markotik berrikusita. Zer esan nahi du honek? Burujabetza dela bizitza duinak sostengatzea eta hedatzea ahalbidetzen dituzten bizibideen bitartekoen edo prozesuen gaineko erabakimena eta kontrola irabaztea. Burujabetza, errepikatuko dut. Burujabetza dela bizitza duinak sostengatzea eta ahalbidetzea. Ahalbidetzen dituzten bizibideen eta bitartekoen gaineko erabakimena eta kontrola irabaztea. Edota nahi bada, burujabetzak ez badu merezi duen bizitza baten gaineko prozesu politikoetan ekarpenik egiten, ez dela burujabetza edo ez digula balio. Definizio orokor honetatik bi ideietan sakondu nahiko nuke. Alde batetik, bizibideen ideia. Zer esan nahi dugu honekin? Ez garela sektore ekonomiko baten gaineko erabaki ahalmena irabazteaz ari, esan nahi duguna da, bizitzak aurrera ateratzen direla harreman sozial, lan, baliabide eta praktika askoren bitartez. Eta hauetako asko, emakumeak ondo dakigun bezala, ez daudela zertan merkantilizatuak egon behar. Guk badakigu ere, dinamika lan eta harreman hauek merkatu kapitalistatik kanpo egonda ere ez direla justuak. Badakigu alienazioa, esplotazioa eta menderakuntza beste harreman eta lan moduetan ere badagoela, ez? Beraz, burujabetzara bueltatuta, zer esan nahi dugu? Burujabetza ez dugula irabaziko soilik merkatu mekanismoak kanporatuta bizitza sostengatzerako orduan estrategikoak iruditzen zaizkigun eremuetatik. Aldiz, esperientzia ekonomiko osoa edo bizibide guztiak hartu behar ditugula kontutan. Eta beraz, ikusarazi, indartu eta demokratizatu beharko ditugula bizitzak sostengatze aldera bizibideen sarbide eta banaketa justuagoa ahalbidetzen dituzten mekanismoak, eta aldi berean irauli beharko ditugula dominazio eta esplotazio egitura anitzak, hauek merkatu kapitalistaren baitan eman edo ez. Noski, ariketa honek, mugak jartzearen proposamen honek eta kontrola hartzearen mekanismo honek aurre eztabaida badakar. Kolektiboki erabaki behar dugula zer den bizitzea merezi duen bizitza bat edo zer den bizitza duin bat guretzat. Kapitalismoak eskaintzen digun ongizatearen adiraren aurrean, zer den garrantzitsua, desiragarria, ona gizarte gisa, bai? Gero esparru horietan behintzat muga jartzeko edo kontrolak irabazteko. Eta hor guk esaten duguna da, hiru oinarrizko irizpideen tentsioan sortu behar dugula bizitza duinaren inguruko proposamena. Lehenengoa, oinarrizko premia batzuen unibertsaltasuna, edo bizitza onaren adiera hori guztiontzat da edo ezin da. Bigarrenik, bizimoduen eta bizi ikuspegien berezitasuna kontuan hartzea, edo bizi duinaren adierak bizimoduen aniztasuna errespetatzen du edo ezin da. Eta azkenik, muga ekosistemikoak errespetatzea. Edo bizimodu ona planetaren baldintza eta mugetara egokitzen da edo ezin da, ez? Behin eztabaida kolektibo hori emandakoan, behin definitutakoan zer den bizitza duin bat, baieztatu beharko genukena da badaudela hil ala biziko eremu batzuk non erabakiak demokratikoki hartu behar diren, ez? Ura, energia, ze teknologia erabiltzen dugun eta nor kontrolatzen duen bere diseinua, ze osasun eredu eutsi nahi dugun, ze zaintza sistema, ez? Guzti horien gaineko erabaki ahalmena eta kontrola irabaztea da burujabetza feminista. Hori alde batetik, eta orain bigarren ideian batetan sartuko naiz eta dagoeneko ja aurreratu duguna, ez? Burujabetza ezin dela soilik formala izan, ezin da izan soilik erabakitze ahalmena irabaztea, baizik eta subiranotasuna materiala izan behar da. Erabaki horiek gauzatzeko gaitasuna, ahalmena eta baliabideak behar ditugu. Batak ez badakar bestea, akabo. Orduan, zentzu formalean, demokratizazio eta despribatizazio prozesu batetaz ari gara, eta baita ere gizartearen boteretzeaz eta sektore batzuen desboteretzeaz, eta bere zentzu materialean, alde batetik, berreskuratu eta asmatu behar ditugula bizitzak duinak sostengatzea posible egiten duten egitura, erraminta, baliabide eta lan moduak. Eta hori egin ahal izateko, lehenengo eta behin gizarteak ulertu egin behar duela bizitzaren iraunkortasunean eragiten dituzten egitura eta mekanismoen funtzionamendua. Eta hau ez dela soilik alfabetizazio kontu bat, honek eskatzen du gaur egun ditugun zirkuitu, prozedura eta egitura sozioekonomikoak gerturatzea, sinplifikatzea, desburokratizatzea. Bigarrenik, burujabetza formalak eskatzen, formalak nik, burujabetza materialak eskatzen duela ere, eremu batzuk jabetza kolektibo izatera pasatu beharko direla, eta azkenik eskatzen du ere kargu hartu edo ardura hartu beharko dugula bizitza kolektiboaren gainean. Beraz, burujabetzaren irakurketa feministak bi ideia hauek mahai gaineratzen ditu, ez? Bizitza ona sostengatzea ahalbidetzen duten bizibide guztiak hartu behar ditugula kontutan, eta bigarrenik ez dela nahikoa burujabetza formala, burujabetza materiala behar dugula. Burujabetza feministak, bilgune feministatik egin dugun gogoetan badago ere hirugarren elementu bat subiranotasunaren kontzepziotik aldetzen gaituena. Kontzepzio klasikoak estatu nazioari erreferentzia egiten badio, gure burujabetzaren ulerkerak gorputz lurraldeari egiten dio keinu. Hau da, alde batetik esaten duguna da, gorputza dela menderakuntza modu goiztiar eta iraunkorrena jasan izan dituena, eta beraz, gorputzetik bertatik eraiki behar dela burujabetza. Beraz, subiranotasuna bada ere erabakitzea gure ahalmen erreproduktiboaz, autonomia sexualaz, gorputzen identitateaz. Bestetik, ez garela gorputzaren adiera liberal batetatik ari, gure aburuz gorputza lurraldeari zuzenean lotuta dago, eta beraz ez dago gorputzen askatasunik, lurraldearen askatasunik gabe, eta alderantziz, gure lurraldean bizi izan ditugun gatazkak eragin zuzena dute lurralde hori bizi duten gorputzengan, bai? Beraz, hirugarren ideia hori ere, hortxe, ez? Burujabetza lurraldean eta gorputzean sustraitzen dela, bai? Ez bulegoetan. Eta laugarren elementu batekin itxi nahiko nuke nire ekarpena. Eta honek burujabetzaren korapilo bati egiten dio aipamena, ez? Subiranotasunaren kontzeptuak oro har, badauka arrisku bat autosufizientzia edo autodeterminazio autozentratu baten irudipegira eramateko, ez? Burujabe ideiak, bai, ezinbestean bere buruaren jabe denaren ideiara eramaten gaitu, modu isolatuan eta independentean gobernatzeko gaitasun gisa ulertuta, ez? Gainerako harreman trama kolektiboetatik eta baldintza materialetatik bereizita. Aldiz, feminismotik interdependentzia existentziaren kondizioa dela esaten dugunean, ulertzen dugu bizibideen kontrolak eta erabaki ahalmenak nolabait muga batzuk dituela, ez? Inongo gorputz lurraldek ezin diolako bere buruari eutsi beste gorputz lurralde batzuekin harremandu gabe. Beraz, elkarmenpekotasunak ere, elkarmenpekotasunak burujabetzaren mugak definitu beharko lituzkela. Inoiz ezin delako bizitza on bat eraiki, beste batzuen bizitza onaren gainean, nahiz eta hori gaur egun, zahar ikusten dugun, ez? Orduan, interdependentzia ezin badaiteke ezabatu, ulertu beharko dugu subiranotasuna bizitza sostengatzen duten interdependentzia horiek kudeatu eta antolatzeko gaitasun kolektiboari egiten diola erreferentzia. Eta beraz, burujabetza feministak interdependentzia horiek modu justu eta parekideago batetan berrantolatzeko proposamen politiko bat dela. Eta orduan, trantsizio feminista honetan, erabaki beharko dugu ze baldintza eta ze irizpideren arabera salerosiko eta trukatuko ditugun baliabideak, ze konpromiso hartuko dugun beste lurraldeekin eta finean ze elkarrekikotasun harreman eraiki nahi ditugun. Beraz, laburbilduz, bizitzak sostengatzea ahalbidetzen duten sistema osoaren gainean eragin behar dela, erabaki ahalmena, baina baita ere gaitasunak eta baldintzak behar ditugula, gorputz lurraldeetan eraikitzen dela egunero burujabetza eta interdependentzien berrantolaketa bat eskatzen duela. Bukatzeko, esan nahiko neuke ez garela hutsetik hasi eta burujabetza horrela ulertuta ez dela utopia bat. Euskal Herrian ekimen eta esperientzia askotarikoak daude egunero praktikan, ipintzen hau. Agian batzuk ez dira gustora egongo burujabetza feministaren aterkipean, eta agian aurkitu dezakezue gaur aproposagoa den hitzen bat. Baina gure ustez burujabetza feminista egunero eraikitzen ari da, ura hondakinak eta zaintzak udalerritik eta modu demokratikoan kudeatzen ari diren, kudeatzeko saiakerak egiten ari diren horiengan, baita elikadura burujabetza proiektu errealak eskaintzen ari diren kolektibo ekofeministak, jakina ekonomia sozial eta eraldatzailean, lanean ari direnak, desmerkantalizazio eta kolektibizazio prozesuetan sakontzen ari direnak, metaketa kapitalistaren atzaparretatik baliabideak askatzen ari direnak, eta jakina ere planto egiten duten gorputzetan, ez? Izan abortatzeko eskubidea urratu nahi dutenen aurrean, izan etxebizitza bat desjabetu nahi dutenen aurrean, edo izan megaproiektu bat ezarri nahi dutenen aurrean. Orduan, esperientzia asko daude, agian sakabanatuta, eta justuki hori da ere burujabetza feministaren ekarpenetako bat, ez? Ahalbidetzen digula esperientzia guzti hauei nolabaiteko organizitate, koherentzia, batasun gorputz bat ematen, eta honekin martxan dagoen irudi osoaren jabe izaten. Hori da gaur hona ekarri nahi nuena, espero dut zerbait iradokitu izana, ondo joan daitezela topaketak, eta ea laster eztabaidetakoaren berri ere daukagun beste guztiok. Ondo izan. La, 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 la.